Hau, garai batian, hor bikotiak eta beraien altxorra ezteik gaueak guzti zuen garai aitaz, hain naiz. Ba momentan, pareja bat, xelorre xamarra eta nola bat azkeneko istarrik eta ikutxur ez da, zera hiltzuen tratoa, ez zuela ez egingo, ezkontzako notxo de bodas o ordu arte. Da, hortxe, ezkontzeko astebete falta lata, bestia fabrika, Dios, hemenik astebete ingo izkio, baina tienak eta estiernek ez da izeta, alako batian despista utarrapatuta eta bosteko txapata, pituan gaina, meko. Kistona berila. Hartu eta, junda meikuta, da, ikusten da izan desastria. Aste honetan, ezkontzen dago? Oain arte, kilometro 0. Garajetik atatzeko zeok eta aste honetan tokatzen zaio paseatzea eta jakoen, zer zein behar goi, bi aukera zeudek. Batek transplantia, bai, xiliko nahi. Oain artean nik niri ez ditibili eta beste baten azaltu gozea. Nola, hostia, ito nahi da. Jakoen zeu, da, bueno, bestiadek entablidatzea. Jata garri goxitola, tablilla pare bat, pituan alde bakoitzian, da, hola espadrapoak egin bi vuelta emango xixio, hola, bazpare pita pixka jarriko eta espadrapotik handez, igutzeko eta pixa itzeko eta azkeneko txantxuan da, itzeko, da, tratatu zak, hoi, baino, urria bezala, da, ikusiko, ez da ikabia nola jarriko izen. Domeko, bestia, aste bete, da, pitua ikuturen gabe. Intzil pixa bi aldiz, aste guztin, pentsa. Aguantatzen zen gogo izango zen jonare, eta hori rekuperatzeko eta. Halako baten, ezkondu jata, jundiata, baileata, bilak etxampainak ingoxo eta Andriai, temperatura pixkak gora juntza jota, eta hortxe jundi hotela sartu jako hartu eta, Dios! Da, hasia, bere zera merenge jantzioik entzen Andria eta kendu goitik handeztak izeta, joxe. Ikusten dituzu, titi muturroik. Oain artean, inork ez ditu ikutxo. Eta oain dena, zutzako dia. Dio bestia ja baino, laberia ez dela behortzen da. Kendu eta ematea bulta eta, ai joxe. Ikusten duzu, ipurrik ezkorda. Oain artean, inork ez ditu ikutxo. Eta oain dena, zutzako da eta bestia kiston behortu egin da. Ematea vuelta eta, ai joxe, ikusten duzu, aluko ezkorra, oain artean, ez du inorki. Eta oain dena, zutzako da. Bestia seko merotuta galtza geizten jota. Maritxu ikusten duzu, oainik enbalagiak entzeko. Txuria, beltza, roxa, naranja, berdea ikusten dut nik. Horren beste diruta itzultzaileik ez daukate ez lotxarik. Nik hizkuntza jakin badakita ez ulertzen bakeinurik. Eskerra gaurkoan ez daukagun ez gorrik ta ez muturik. Bazan, Arturo Tolosan rifa gehosi zitun, zer gauziko hortan da, hor larun batean Tolosan, ez dakidak izuen, baina larun batero do, o txuletan hastia, o intxa horrean deuna, o inurru gorri ez daite, Tolosan beti dauzeaze. Osea, ez dakazenean planekin jun lan bagoizetan Tolosa. Eta izango hau, txapelan deuna, ez da izen deuna, oia hor. Oitako batian zen kilola astea, Tolosa. Da juntzan Arturo, alea. Da, lagun batekin junta uzan, hanrako parian da, eta hostia, irripaz, ezkeak irulazteko, eta pipapa, eskarrizkiak irulabat, eta osizitxon irurripat, eta tokatu. Hostia, Arturo ditu, eta bai, da hori, eta zer da premilua, eta Roland Garros ikustea guteko, finala ikustea guteko, bi entrada. Como eso? Antxe, Parisea, ua segula, erritik atea, ez da, antxe, bialdu da, Parisea. Junda ere harta, antxe, bezperan, dendak ikusi, eta Paris, eta ez dakize, eta Montmartre, eta Jose, Polita, eta Torre Eiffel, da. Sartu ja, da, partidu hasita. Da, hasia, hor daude bileku, gazan hori seitzea eta. Hasia esaitzen da,
No? Oide kabroia, bai. 15.000 lagun estadio guztien da, tio, eseitzen guztien da. Dios, un dia pixia berazio, eta halako batian ikusi bat, eta hortza bezaia eseitzen, eta no! Cabrón, yo que tengo control, un dia pixia berazio, eta halako batian eseitzen, ese ja, antxe, Nadal Djokovic. Agizue, betiko, bi tenista egin bakarriak ezkitasuna. Antxe hasi ja, tik-tak-tak. Dalako batian pixalia garri. Da, hasia, tipua altxatzen da, repente no! Hemen, hostia, hemen, debo agina, pixalia egin, hemen, gaina, eso itazte, amaskoia, da, ostia, de repente, hasia berriz altxatzen da, no! Dios, kabroia, eta izraen da berriz eta, horteta hasia egiten da, Cago, sería ta, bueno, al servicio Nadal da. ¡Ey, urrengo adi, Gorria eta horia ez dira, hobe izaten ordea. Argatik gordeta dute oraindik rotuladore parean. Txomin nolatan ikusi dukik, naranja eta berdean. Dirudien ez erabiltzen duk, nik baino belarro bean. Ikusten ze nolako humore zea dauken, hor bazan, gu herrin enpresa bat hiltzian eta Klabos Etxeberria zan. Da, haue bilai deitu ziren, publizitate kanpaina bat itxeiko. Da, haue bila, beraien imaginazioa erabilita. Nahi dugu izatea, publizitate kanpaina bat agresibua. Zuzenean, aliatu guana, klientian bihotzetat, eta hoi ja, txalmentak, eguneko 28 bat iotzeko aukera emango eguna eta. Etxo, hasi ja bilak, pilpan da, holako arbela batian hasi ja, margotzen, tita, prepatu eta. Prepatu, da beti bezala. Eman duen lona batekin, enpresa, aurkeztea, hor ez dakizuen nola izatea nolako enpresatako aurkezpenak. Ez, oain PowerPointa da, leheno arbela bat ezan. Bueno, haue jarri zuen, arbelian berein katxarroet ez da izan, pon, da, hartu. Da, bueno, gukin dugu idea bat, pixkat zuzena, direktoa, denak ulertu gautena, eta gure produktuan kalidadia goraipatzen da. Kentze guretela talako batian, Jesucristo gurutzean da. Con Klabos Etxeberria no se escapa ni Dios. Me cago en sos. Hartuta denak, iztu mala hostia. Me cago en hostia, nola hostia. Euskal Herrin, fededuna besteik ez da, zuen nola hostia itezue publizio de kampaina jainkoak izartuta da. Batoz. Da, pendurtzen hasi noiz pixka. Da, hor txeintzuen da, alako batean, bueno, prepatuko dugu, beste zehozer. Da, berriz sartu ja, beraien estudioan da, imaginazioa bueltak eta buruak eta pixka eta bestia eta alako batean okurritu zai, jazta, hau xingo jau. Jute ja, berriz beraien aprepauta eta antxe aiatzea arbelea jartzeuean, eta repente jartzeu eta da gurutzia bakarrikan. Beran, con Klabos Etxeberria nunca pasaría esto. Oiek haintzeat, ez aldia kaja horrozekuak. Nik ikuste txut gehiago, Santanderrekuak. Sartzekuak baino dira ateratzekuak. Dirudi magon txapela eta iruko nerjuak. Otsoa maltzurra da agin eta guzti. Hala ere ezin bestek aina sumin eduki. Antzematen da aspaldin ez duela busti.
nik nere partia badet faltaria bi uzki. Hori lasai ez da ulertu lehenengo hilaran. Ulertu izan balute izango zan traban. Honek ze titular ote luke bihar garan. Haien inozentzia zeinen ederradan.